Aintzina, orain dela urte asko, Aralar mendiko haitzulo batetan, herensuge bildurgarri bat bizi zen. Inguru horietako jendea guztiz ikaraturik zegoen. Herensugeari jendea jatea gustatzen baitzitzaion. Arazoa konpontzeko herritarren bilera bat egin zuten. Artzainak eman diezaiola biharkume egunero. Bai, eta nork ordainduko dini? Alkateak! Ez da posible! Udaletxean ez dauko bainbeste diru. Orduan, emango diogu daukaguna. Hori bidezkoa da. Guk baratzeko porruak, asak eta zenarioak eramango dizkiogu. Nik galletak eta txokolatea. Orduan ni erarkume zati bat ekarri beharko dugu. Eta zu, alkate jauna? Nik dendan erositako arrozak eta makarroiak. Eta nintzen amago dizkiogu? Bihar gozean, lanere jaro horretik. Bale, gauza da. Horrengo egunean. Orduan, herritarrak berriz bildu ziren, eta beraien arteko norbait herensugearen janari izango erabaki zuten. Ordaindi izan
Aitona Patakoni eta Amona Josepari tokatu zitzaien, eta bezarkada bat emanez mendiruntz abiatu ziren. Orduan, alkateari eta ertzainari tokatu zitzaien. Eta ume batzuei tokatu zitzaien.
baina Maria Lalar desagertu zen. Hori dela eta batzuek hautatutakoa ez zuten sinetsi, beste batzuetan.